Erabili, bizi, erabizi. Erabizitzea da hitz egin, berba egin, solastu, mintzatzea. Etxetik plazara eta plazatik etxera eraman eta ekartzea. Sentitzen dudana eta sentitzen dudan moduan esatea. Erabizitzea da sentitu, pentsatu, ekitea, batez ere egitea. Eta maite zaitut, gorroto haut, tximeleta. Astazakil, kikara edo maleruski esatea. Xedapen gehigarri bat idatzi eta emendakina aurkeztea. Alkateari euskaraz hitz egitea eta alkateak guri euskaraz mintzatzea. Erabizitzea da iratzargailuko irratian egunon goizeko 7ak dira entzutea. Bonjour, buenos días, jem gafanan, good morning, bos días, bon dia, allin puntxe bati, egunon zuri ere. Erantzutea. Nire bilobarekin hitz egiteko praktikatzen ari naiz, azaltzea. Nahi izan, izan, ekitea. Erabizitzea da elkartzea, batzea, biltzea, topatzea eta batera ekitea. Mintzalagun, berbalagun, solaslagun, mintzakide, solaskide, bidelagun edo bidelari izatea. Arratsaldeon, kafesne bat nahi nuke, eskatzea. Eta dutxan, loretxoa, edo, hilda jainkoa, abestea. Erabizitzea da ikasten ari naiz. Hitzegin poliki, mesedez, esatea. Akatzekin, akatzekin edo akatzekin edo failoekin bada ere, aritzea, egitea, eragitea, alegintzea, saiatzea. Lotxarik gabe, beldur barik, konplexurik gabe ausartzea. Eta saiatzen denari, lasai, ondo ari zara. Animo bai, ulertzen da. Zorionak, asko aurreratu duzu, esatea. Erabizitzea da herriko tokialdizkaria irakurtzea. Agerkari digitalean idaztea. Twitterren txio batean traola hitz moloia aukeratzea. Wikipedian artikulu bat idaztea eta .eus domeinua erabiltzea. Erabizitzea da plazara irten eta kalea gure egitea. Herriko euskaltzaleekin batera antolatu eta herri euskalduna eraikitzea. Erabizitzea da aldarrikatzea, sentsibilizatzea, eraikitzea, gozatzea, jolastea, motibatzea, kexatzea, txalotzea, arduraz jokatzea, adostea. Erabizitzea da 365 egunetan dun, zale, gile izatea. Euskaldun, euskaltzale, eragile izatea.